etorri Iparragirre ikastolara. Trena beti distantziak mantenduz. Horain, temperatura eta zua garbituko ditu. Ikastolara sartzerakoan, Rena jarraitu behar dugu. 3 eta 5 urtekoak eskilera berdetik, eta 2 eta 4 urtekoak eskilera gorritik. Komun bat eta konketa bat izango du. Orduan gu kolore berdea garenez, gure konketa berdea izango da. Hemen garbituko ditugu eskuak. Eta txiza egin nahi dugunean, hemen egingo dugu berdea dagoen lekuan. Baina gurea morea da. Baina ez ditut garbituko hemen. Ikusten duzu hemen criss-cross. Hau ez dugu erabiliko. Eta begira lurrean. Hor badaukagu horma bat. Ni ezin dut berdean garbitu. Hori ez. Ni gorria naiz. Gorria. Ongi etorri, ni iraina naiz, eta hau da zuen gela. Kaixo, hau gela urdina da. Egun hau guztioi, ni Natalia naiz, eta hau izango da gure gela. Kaixo, ni Ibon naiz, eta gu gela berdea izango gara. Etorri gela ikustera. Eta hemen, Gaizo! Gaizo! Hau, gela morea da! Eta ikustera! Eta nire baten naiz! Naizperate! Gaizo! Ni Tania naiz eta hau da gela horia! Beti, hau da gure gela! Hemen egon moda ikasturtean maskarilla dugu lagun belarri batetik ezera bilo hopekin marten duz zabidea eta patioan beti dinita eraman behar dugu baina gela sartzerakoa lagunen aurpegiaz disfrutatu daitegu.